Espainiako gutxieneko soldataren gainetik, Nafarroako gutxieneko soldata adostea helburu posiblea eta legala da. Hala ere, CNeko enpresariak, UGT eta Comisiones Obras sindikatuek ezezkoa eman diote helburu horri, nafar langileak kaltetuz. Eta horrekin mahai gainean jarri nahi ditugu bi aldarrikapen. Batetik, Nafarroako erabakitze eskubidea eta bestetik aberastasunaren banaketa. Jakinda, lortzen baldin badugu gure aldarrikapena, gehien onura jasoko duten izango dira okerren dauden langileen lan baldintzak. Bai pertsona migratuak, bai emakumeak, bai gazteak, eta horientzat bereziki badago bideratuta gure aldarrikapena. Eta ikusten baldin badugu UGT Comisiones eta CNeko enpresariak ez daudela pres negoziazioari ekiteko, esarri nahi baldin badute marko estatala Nafarroako lan eta bizi baldintzen gainetik, argi dugu gizartea mobilizatu eta aktibatu behar dugula helburu hori lortzeko. Honen aurrean ez dugu amore emango, hurrengo hilabeteetan sinadura bilketa bat martxan jarriko dugu, eta azkenan gure helburua da alderdi politikoei zuzenduko diogu Nafarroako langileetatik jasoko ditugu sinadurak, beraiek posible egitea Nafarroa gutxieneko soldata propio bat edukitzeko.